estatuen politika penitentziarioak pitzatzen hasi baldin badara, hori izan da herri aktibazioari, herri mobilizazioari eta herri borrokari esker. Ba, aurrera begira, argi esaten dugu, bidea hori bera izango dela. Ezinbesteko izango da herri aktibazioa, herri mobilizazioa eta herri borroka. Zentzu horretan, zita berri bat daukagu guztiok, urtarriaren 12an, Bilbon eta Baionan. Aurten egindako urratsek, esan dugu, hasi garela urratsak egiten txikiak, baino hasi gara askotan esan dugun hori frogatzen du. Estatuak boteretsuak direla, baino ez direla inondik inora ere garaitezinak. Ez egin dudarik, herri aktibazioarekin, mobilizazioarekin, borrokarekin, lortuko dugula bakea, lortuko dugula askatasuna eta lortuko dugula preso, ieslari eta deportatu politikorik gabeko etorkizun bat. Animo eta aurrera!